Aizue, haze saltsa antolatu duzuena egunean behinekin, Euskaldunen topagune bihurtu da? Bai, neurri batean bai. Egunero ari da jende mordoska bat hor partidatxoa jokatzen, eta numeroak egia esan da, atentzio emateko modukoak dira, eta guk ere hasiera batean espero ez genituenak. Eta, Euskaldunak askotan egiten dugu gure buruari galdera, zenbat gara, zenbat Euskaldun eta, mordoa. Mordoa, zenbakirik jarri dezakegu, Maite? Zenbat erabiltzaile izaten direno? 80.000 izan daitezke... 80.000 izan genituen asterik handienean, eta orain azkenengo aste honetan eta ari dira egunero 60.000 lagun jokatzen. 60.000? Bada zerbait, ez da? Bai. Eta zuek ikusten duzuenan hainbeste jende jokatzen ari dela, zuek sortutako aplikazio honetan, momentu honetan nola sentitzen zarete? Bueno, oso posik, egisa esan, ez dakit, seguramente ezakigun, zelako arrakazta edukiko zan, baina hastian, eta ikusi hastian, eta zenbaki horiek, goia joarren ez direla geizten, guretzat egisa esan oso arro egotekoa da. 80.000 izan zen behar bada punta, baina gero hor mantentzen da. Bai, hori da. 80.000 izan zen okerrez bat emanago aurreko Euskaraldiaren pixkat buelta hartan eta Euskararen inguruko ekimen asko sortu zirenean herri desberdinetan eta askok egunean behin hartu zuten euren dinamiketako parte bezala eta orduan egon zan boom txiki bat. Eta gero nahiko bildur bagen eukan, noraino jetxiko zan edo, eta gira esan da, handik ere, 60.000 eta egunero ematen dute alta dozenaka lagun berrik, eta bere 60.000 jokatzen dute orain, batzuk aspertu ziren ja, zeratik hasitakoak eta hola, baina partidaren bat jokatu dutenak, 2 urteetako ibilbide honetan izan dira 150.000 edo. Bai, 150.000. Eta zenbakietaz ari garela, zenbat galdera dituzute prestatuta, kontatuta daukazute, Maite? Bueno, ez dira automatikoki sortzen dira galdera horiek. Ez ditugu guk eskuz inola ere sortzen, baditugu hor iturri batzuk ez, eta sortzen joaten dira automatikoki. Zenbat galdera, ez daki, Josu, galderak, Maitek esan du ez, automatiko sortzen dira, eta beraz atzo baino gehiago daude gaur eta bihar gehiago egongo dira, baina momentu honetan 80.000 galdera daude sortuta. Galdera mota desberdinak daude, ez da, 55 bat galdera mota dauzkagu gure datu basean, eta mota bakoitzetik daude galdera kopuru diferentea. Batzutan zerrenda luzeagoa denez, galdera gehiago sortzen ditugu, eta beste batzutan gutxiago, eta beste batzutan okurrenteagoa gaude, eta idea berri gehiago sortzen zezkigu, eta galdera gehiago sortzen ditugu. Baina, momentu honetan 81.000, denak ez dira aktibo egongo, seguramente, baina... Haseran, galderak planteatzerako garaian, generoarekin arazoren bat ere izan zen duten, ezta? Arazoa baino gehiago konturatu ginen, guk ere ari ginela egiten beste batzuk egiten zuten akats berdina. Eta da, errealitatean dauden informazio iturriak hartu eta tal kual galderetara bolkatu. Eta orduan, errealitatean dauden desoreka berdinak islatzen genituen guk ere. Hau da, guk Wikipediatik hartzen genuen emaizkigutzue 100 kirolari Euskaldunen zerrenda, 100 kirolari ezagunenen zerrenda, eta gero bakoitzaren adina, eta beste galdera politoiek sortzen ditugu zerrenda horretatik, ez? Eta Wikipediak ere, igual 100 Euskaldun ezagunenen zerrenda ematerakoan, ematen zizkigun 80 gizonezko eta 20 emakume, eta lurraldetasuna ere desorekatuta, eta, azkenean, gizartean dauden desoreka horiek ere izaten dituztelako informazio iturri horiek berdinak, ez? Eta guk ere, isla berdina ematen genuen. Eta hor egin genuen egitatxo bat bizkat zuzentzeko eta nolabait argazkiak, azkenean hori da importantea, ez? Jendearen aurpegiak eta argazkiak eta bizkat modu orekatu baten azaltzeko. Eta garrantzitsua zuentzat, Maite, izan da euskara eta jolasa nahastea, ez da? Bai, guk beti, kodezintazen beti eitzen ditugu apustuak, euskarari lotutako garapen berrixak edo ideia berrixak edo zerbait berria sortze zer horretan, ez? Eta hau ere hola sortu zen, ez? Diru laguntza batzu zeuden, eta ara zerbait aurkeztu nahi genuan, okurridu zitzaigun, eta egia esan ez genuen espero gero eukiko zaban arrakasta hau, ez? Eta arrakasta aipatu duzula, zein da gakoa? Zuek adibidez, zu ingenieria zara eta zu web diseinatzailea zara, ezta? Bakoitzak bere esparrutik edo, zertan asmatu duzue egunean behinekin?
Danian esango? Bageneki berri bat egingo gendun berriro. Nik uste ez dagoela gako bakarra. Gako bat baino gehiago daude, segurazki, eta danen arteko nahasketa batek ekarri du pixkat, euskal mundutxo honetan, bere lekua egitea egunean behinek, ez? Egunean behin izatea bera, bada, bat, nire ustez. Guk, hau aurretik atera genuen beste aplikazio bat, galdera erantzunen ingurukoa, tribual izenarekin, eta konturatu ginen segituan, jendeak aplikazioa instalatzen zuela, jokatzen zuela 3-4 egunean aspertu arte, eta ja betetzen zanean desinstalatu eta kitxo, ez? Eta beste aplikazioak ere, eta jolasen munduko aplikazioa batipat oso exigenteak dira, eta oso azkar igo eta jaisten dira. Oso mugikorren mundua oso azkarra da, eta orduan azkar zahartzen dira gauza hauek guztiak, ez? Eta guk hortik pentsatu genuen, egunean behin bakarrik utziko diogu jendeari jokatzen, zen nahi duguna da, pixkat mantentzea. Eta bitu horrek berak segurazki ekarri du jendea zai egote hori. Eta gero beste arrazoi batzuk ere ongo dira, nik usteet badagoela gogo bat euskarazko jolasetan parte hartzeko. Eta ez dago aukera handirik, mugikorrean euskarazko ikono bat jartzeko aitzakia jendeak badauka gogoa, eta beraz, hori eskaintzen diogu bastante modu errezean, ustez, eta, mandeak erantzun egin du. Bueno, nik pantailan jarriko dut, sailkapen bat badagolako, ezta, egunero sailkapen hori gora eta bera dabil, eta ea ikusten den orain mugikorreanik dudana pantailan, eta horrela diseinu ere ikusiko dugu, begira, hortxe da nire mugikorrean ikusten dena, eta bano sailkapenera. Sailkapena, begira, Xabier, zuzara lehenbizikoa, ez zarazu. Nola ez ez? Ni naiz, ikono horitxoarekin. Ez, baina, egia da jendeak batzutan oso azkar egiten duela, ez da? Azkar egi diote batzuk. Batzuk ez dute sinesten. Trampak ote dauden. Eta gela honetan kamaren atzean dauden batzuk atzo esaten zuten, nik ez dut sinesten, 25 segundutan, 30 segundutan denak horrela erantzun daitezkenik. Rekorra da, 25 segunduan 10 asmatzen. Horren bilagoaz. A ber, gero jokatu behar duzu partida, ez? A ber, gero pasatzen duzu. Eta hori nola da posible? A ber, egunero 60.000 lagune jokatzen dute. Eta 60.000 lagunen artean batzuk ez gara oso abilak, baina beste batzuk abilak ere badira tartean. Eta denei partida desberdina tokatzen zaie, eta galdera batzuk dira oso bisualak eta irakurri beharrik ere ez daudenak. Eta galdera, segun ze galdera tokatzen zaizkitzun, eta zu listua baldin bazara edo bizkorra baldin bazara eta suerte bizkatekin asmatzen dituzte. Pentoan hartu, egunean behinen hasieratik egongo dira, ez dakit, 4 milioi partida jokatuta, eta hori izan da bat. Ze gehiengoak ibiltzen gara, beste numero batzutan. Sariak irabazi dituzu, Bai. Ricardo Arregi, Argia saria. Argia saria, iaz jaso genitxun bi horiek. Eta, egisa esan sarixak beti dia posgarri, ez? Baina posa eta ohorea, ez? Eta gainera, hurbilekoak, ez? Gure mikro mundu honetan, hain hurbilekoa diatzen nian, are posgarri hauak, ez? Sariak bai, baina diru askorik ez. Bueno, euskara aberaztuko, inundik inora. Euskaraz internet egiten aberazten danik ez dut ezagutzenik. Baina egunean behinen oso eskerruta gaude, babesleak eta ere hasiera-hasieratik eskaini digute euren laguntza. Lehenengo asteetan joko atera genuenean eta ingurukoen gana jo genuen, babesleetzako sari eske eta pixkat, eta segituan implikatu ziren asko. Eta gaur egun deitu iten digute, eta saria jartzeko, eta parte hartu nahi dutelako esaten, eta eskaparate politia dela pentsatzen dutelako, euren ekimena zabaltzeko, gaur ikusi dugun lurgida bezala, ez? Eta horrekin bere burua ordaintzeko lan ematen du momentu honetan, eta hori ez da gutxi euskaraz internet gintzan. Eroski, asko da hori. Eta hurrengo gure gonbidatuarekin egunean behin hitz egingo genuke gustora, baina noizean behin hitz egiten dugu. Berarekin Euskaltzaleen topaguneko lehendakaria Kike Amonarriz, Arratsaldeon. Arratsaldeon lagoi. Kike, zuk ere egiten duzu, egunero egiten duzu edo zein da zure ohitura? Adiktoa naiz. Bai. Adiktoa eta ni naiz batzuetan berandutzen balin bat zaite lanean abilalako edo zozer ikusten, gaueko 12 eta 4 denetan egiten dudan horietakoa naiz. Ara, beraz. Eta bestela, gaur bezala eguardian.
Beraz, bada ezpada batzutan, esnatu edo lotara joan aurretik hor txetxak egin eta ja lasai, ezta? Lasai, bai. Baina, bueno, lasai ze emaitza lortzen duzun, hori ere, bai. Eta gaurkoa zein izan da? Gaurkoa ez zuena baina hobea. Ara. Bai, ze zuzenean egiten ez direnean emaitzak beti hobeak izaten dira, Maialen. Hori izaten da. Tira, Kike, esan dugu hasieran Euskaldun askoren topagunea ere bihurtu dela, ezta? Egunean behin. Bai, eta nik uste hori oso gutxik lortu dutela. Jokuetan eta internet gintzan ikeragarria. Eman dituzten kopuruak ikeragarriak dira, ez? Aste honetan, eta, bueno, elkarrizketa baino lehen behiratzen haitu naiz, eta gaur ja, 60.000 jokalari zauden, aste honetan, Josuk eta Maitek esan dute, 80.000 iritsita, denera 150.000 Euskaldun pasagarela urte, eta kontu gauza bat. Euskaldunak, jokatu genezaken Euskaldunak, azkenean, Euskara menderatzen duguna nolabait, badakigu ze kopurutan gabiltzan Euskal Herrian, horrek esan nahi du, momentu honetan, gaur, joka dezaketen, ze, bueno, horretarako behar duzu, baliabide teknikoak, lehenengo astean txertoa jaso zuten 100 urtetik gorako Euskaldunek ez dut uste horiek jokatzen duten, beraz horiek danak kendu behar ditugu, joka genezaken Euskaldunen 10% esan genezake, gaur jokatuko duela egunean behin. Kopuru hori ikeragarria da. Eta gainera, bai, lortzen da nolabaiteko komunitate bat sortzea, bat baino gehiago, sortu dira taldeak, familietan, bestetan. Bueno, guzti horrek, nik uste, bai, guzti horrek laguntzen duela, bueno, euskararen inguruan eta jolasen inguruan eta eremuz formal horretan oso gutxi ditugun baliabide indartsu bat sortzea. Bai, baliabide indartsuak, zalantzarik gabe, eta zuek, Maite, Kikeren gana jo zenuten aholkuren bat, edo beste eskatzeko ere, izan zenuten hor truke bat, ezta? Hasieran gure bide laguna izan zen Kikez, eta bueno, aholkulari bezala ibili izan, eta bai, badakagu asko eskertzeko Kikeri nola ez? Bueno, eretzako plazerrik ikeragarria izan da, zuekin lan egin alizatea, egia da horrelako proiektu eder batian, parte de sentitza beti dela polita, eta gero gainera, lehen final zuzenekoan ere parte hartzeko aukera izan duen, Azpeitian, eta esperientzian benetan gozoa izan zen, eta ura ere ikaragarria da. Batean ikustea Euskal Herri osotik etorritako amarnaka lagun prest daudenak Azpeitiraino joateko larun bat goiz batean partida jolastea, ez? Eta eustet horrek frogatzen zuela ere zer nolako eragina eta zer nolako arrakasta izan duen egunean behinek, ez? Eta hori lehen Josuk ere esaten zuen, ez? Oso gutxitan lortzen da interneten, eta nik uste dut horrek erakutsi digula bat lortu daitekela, ez dela arresa baina lortu daitekela, eta behin lortu ezkero gureak, gure ohiko euskalgintzan, euskararen munduan ohikoak diren muga horiek ere gainditu daitezkela, ez? Eta, prestaketetan genbiltzala, baina horietan komentatu genuen, euskaraz bizi ez diren personak ere ari diela, jokatzen, eta hori Twitterren eta komentarioetan ikusten da, hainbatetan erderazkoak direlako komentarioak, eta horrek esan nahi du, euskaraz ulertzen duten, baina bere bizimodu normalean euskara erabiltzen ez dutenen gana ere iritsi dela egunean baina, eta hori sekuleko lorpena. Maite, lehen kontatu diguzu, final hartara joan zela 80 urteko gizon bat, jokatu nahi zuela esan ez da bere bilobarekin? Bai. Finalistak joan ziren final horretara, baina aparte, gonbidatu batzuk ere bai parte hartu zezakeen, eta bere hilobak eskatu zigun, zela egunero parte hartzen zaban, eta ia gonbidatu ahal izango gendun, eta hilobarekin etorri zan, da, etzan, maila oso altua zana, eta etzan geratu lehenenguetan, baina han ibilizan. Eta ondo pasatuko zuen. Hombre, pentsa eus esperientzia berantzako, ez da? Eraz, Josu, adin guztietarako, ez da? Beste arrakastaren beste gako bat. Bai, eta ez dakit hori neurri batean lortzen posible dan ere, ze batzuk, adibidez, gaztetxoak eta lehenago aspertzen dira. Askoz gauza dinamikoagoak eta beste estilo bateko jolasak eta eskatzen dituzte, beste velozidade bateko gauzekin daude ohituta.
eta hau pixkat aspergarria egiten zaie, denbora batera, ez? Baina egia da, eta hori bilatu dugu, adin desberdinetako jendea jokatzen duela, adin desberdinetako jendea nahazten dela taldeetan, eta horren artean ere konversazioak eta egoten dira, eta pixkat horren inguruan hitz egiten dute, eta hori bada gakoetako bat. Hain jokoaren sinpletasun hori, badagako bat, jende gehiagoren gana iristeko, eta horrek ematen digu aukera hori lortzeko. Kike, halako ekimenei esker euskararen presentzia sarean areagotzen ari da, areagotu egiten da? Bai, dudari gabe, azteko, egunero 60.000 lagunek euskaraz jolasten baldin badute, pentsa zer dan hori, sareko kopuruetan. Eta gero nik uste, egunean behinek ere, beste tasun batzuk badituela, batetik lurraldetasunaren, Euskal Herria ikusi egiten da. Eta gero erreferentzia asko ateratzen dira, erreferentzia asko jasotzen dituzu, eta nik uste denoi gertatu zaigula. Erreferentzia horietakoren baten inguruan gero, familian, etxean lagunekin komentatzen duzu, sartze zara berriro ere interneten edo konsultatzea, benetan lantaron hauek jarri duten lekuan, ote da urdina otezan edo berdea otezan, eta, bueno, ja Eurovisionei buruz ez dut itzengo, hortaz ez dut itzengo, baina, bueno, batzuetan bai liburuen erreferentzia, pelikulen erreferentziak, bueno, nik uste edo adinaren erreferentziak, zenbat aldiz, ez dakit zeinak zenbat urte dituen eta espadanik behiratu egingo dut. Bueno, nik uste horrek zirkuilazio bat ere sortzen duela interneten, eta euskerazko mundua erakusten digula, gaina mundu zabal bat. Nik uste hori baduela egunean behinek, eta hankak Euskal Herrian jarriak ditu, baina begira da mundu osoari zabalik duela ere ikusten da. Ederki oso ondo. Behar bada Eurovisionea gehitxo, oida. Bueno, Kike, beti dago zerbait ikasteko, beraz, Eurovision pixka bat jarraitzen hasi beharko dugu. Kike Amunarriz, beti bezala plazer bat bakizu hau zure etxea dela, eta eskerrik asko, nahi duzun arte. Zuei eskerrik asko, gonbidatzeagatik, eta Josu eta Maite, eutxi goiari, eta ea datorren urtean, ja asteroko kopurua, 70.000, 80.000. Ea ba, gertatzen den, agur, Kike.